lehen egunetarako dosierra nahi duzu, Horretarako talde bat ezagutu dut. Kaixo artistak, lehen hezkuntza taldea ezagutzen duzue? Instagram kanala daukate eta Telegramen ere pilo bat mezu bidaltzen dituzte gauza erabilgarriekin. Gomendatzen dizuet berain Instagramen, Telegramen eta sartzea. Bada gaur zer ekarri nahi dizuet? Lehen eskola egunetarako dosier bat. PDF bat non 9 fitxa dauden, lehen hezkuntzako maila desberdinetarako zuok dinamika baten bat egin ahal izateko, ezagutza dinamikak, haien artean izotza purtzekoak, haien aurkezpenak egiteko, egia eta gezurra jolas baten bat, udako laburpen bat, marrazkiekin, lagun bat aurkitzeko, ezagutza dinamika beste bat, hor haien artean ezagutzeko, zer nahi duten eta zer ez duten nahi, azkenik, eskumutur batzuk, non badidez, talde aparta gara, partekatzea hastea da, eta ez hau bakarrik, nik beste zehozer aukeratu dut, por cierto. Instagramen linktree bat daukate, eta hor klikatuta nik lehen eskola egunetarako dosierra aukeratu dut, baina ikasgelarako kartelak ere izugarri gustatu zaizkit bideo honetan komentatzeko. Begiratu, justo hasieran ongi etorri letrak daude zuek gelan jartzeko, eta horrekin batera, ezagutzen banauzue badakizue zenbat gustatzen zaidan, zer modu zaude gaur emozioak egunerokotasunean partekatzeko, kartel batzuk ere gelan egoteko proposatu dut, Zer iruditzen zaizue? Azkenik, bukatzeko, editatzeko, TikTok kuaderno bat ere, aproposa ikusten dudana, Canvan editatzeko eskuragarri duzue. Begiratu, piktogramen kuadernoa. Eta haiek eskuragarri jarri dute. Super erabilgarria. Ez baduzue topatzen badazpada, deskribapenean, bideoaren deskribapenean, hemen behean, esteka guztiak egongo dira. Eta eskerrik asko lehen hezkuntza taldea, jarraitu sekulako lan horiek egiten. Beno artistak, kurtso hasiera ona izan. Beste bat arte.